izango dira. Argazkilaritza, itzultzailea, idazle orain bebai, eta, bueno, disiplina arteko kontuak eginda bebai, dantzarekin eta uztartuta be, horrelako ikuskizunen batzuk edo, basabiltze sortzen, zer ematen dizu honek danak, Josune? Ez dakit zer ematen didan, baina bai sentitzen dut dela behar dudan zerbait, ez? Txikitatik izan naiz oso sortzailea, amarekin eskulanak egiten genituen, ipuinak idazten genituen, ni oso txikia nintzenetik. Orduan, ez zingo nuke imaginatu bizitza arterik gabe, eta baita ere irakurle bezala edo ikusle bezala, ez? Orduan, ez dakit bizitzen jarraitzeko gogoa ematen dit. Sortu, zeuretzat, suposatzen dugu, liburu irakurrita gero, geuretzat bai, ezta? Sortu, zertarako, norentzat? Alde batetik uste liburu hau idatzen duela pixka bat atzera begira, eta liburu hau idatzen nahi zuen neska gaztearentzat. Batzutan ez dugulako denborarik liburu bat idatzen nahi dugunean eta denbora gero etortzen da, ez? Orduan pixka bat atzera begira izan zen, baina baita ere pentsatuz, liburua sufrimendu emozionalari buruzkoa da eta gaixotasunari buruzkoa baita ere, traumari buruzkoa, orduan pixka bat esperientzia horiek bizi izan dituzten pertsonak nituen buruan, baina orokorrean uste dut mundu guztia identifikatu daitekela Ahizpa Beltzan kontatzen dudanarekin. Ahizpa Beltza, segurazki guztiok daukaguna eta ikusi duguna, momenturen baten edo bestien hurbiltzen, batzuk, segurazki indar gehiagorekin beste batzuk baino, baina Ahizpa Beltza, metafora bat, barruan daukagun zer buruzkoa da titulua? Ahizpa Beltzak erreferentzia egiten dio batez ere niaren edo identitatearen haustura edo aniztasunari buruz. Nola batzuetan sentitzen dugun gure barnean badagoela zerbait, gure antza duena, baina ez denagu, kontrolatzen duena egiten duguna, esaten duguna, eta, batzuetan iruditzen zaigu presentzia horrek min eman nahi digula, eta ihes egiten saiatzen gara, hori da liburuaren hasieran batez ere topatuko duguna, baina gero ikusten joango gara Ahizpa Beltzak igual ez dela iluna, edo igual iluntasun hori ez dela negatiboa, ez? Eta babestu nahi gaituela baita ere ez digula minik eman nahi, eta ihes egiteari utzi behar diogula. Hitz egingo dugu horri buruz, eta liburuan forma ezberdinekin eta atal ezberdinetan eta egituratuta hitz egingo dugu liburuaren egiturari buruz. Zer esan dizute, lagunek, ingurukoek, lagunen bat badator gaur gurekin bat egitera, beste idazle bat gonbidatu duzu, nor gonbidatu duzu eta zergaitik? Jane Garmendia gonbidatu dut, bera baita ere idazlea da, irakaslea eta nire laguna. Eta, elkar ezagutu genuen filosofia ikasten ari ginenean, klase berean geunden, pasan urtean gainera berarekin egin dituen irakaskuntza masterreko praktikak, eta, liburuaren zuzenketa prozesuan ere asko lagundu zidan, eta horregatik etorriko da gaur. Nire ahotsaren beldur nintzen, nire ahotsaren antzazuelako, hitz egiten zenidanean. Josune, lehenengo liburua esan dugu, eta poesia liburua, baina testua nola laburtuko dugu liburuak zer gordetzen duen egiturari dagokionez? Egitura 3 ataletan bananduta dago, orduan lehenengo atala bertso lerrotan idatzita dago, 3. baita ere, erdikoa prosan dago, baina, poesia pentsatzen dut eta uste dut gero ez argiago dagoela idazten aldela bertso lerrotan eta prosan baita ere. Orduan, liburua aldatzen doa baita ere Ahizpa Beltzaren gainean dugun ikuspegi hori, ez? Hasieran ilunagoa da, gero begirada kanpora doa eta ez dago hainbeste barruan, baizik eta inguratzen gaituen horretan, indarkerian, trauman, sisteman, eta amaieran itzultzen gara bertso lerroietara, itzultzen gara hasierako desertura dela irudi nagusia, ez, lurraldearekin lotuta. Eta, Ahizpa Beltzaren ideia ere diferentea da, hor esango nuke, iluna izaten jarraitzen duela, baina positiboagoa nolabait. Desertua be, esan duguna, Ahizpa Beltza, barrutik datorkigun
iluntasun hori edo min horri edo deitzeko era hori, desertua be barruan daukaguna, ze izango litzateke, desertua dagoelako eta une oro, esan duzu moduan, liburuan zier bidaia hori egingo dugulako. Zeri deitu diozu, desertua? Lehenengo atalean momentu batean esaten dut, ez dakit desertua existitzen den edo erraiak esateko metafora bat ez ote den, edo horrelako zerbait. Orduan, paisaia asko gertzen dira ez bakarrik desertua, nahiz eta horrek leku gehiago hartzen duen, baina barne paisaiak dira, barnera begiratzeko paisaiak. Hala ere, nahiz eta natura oso presente dagoen, eta niri natura kontzeptua ez zait gehiegi gustatzen, ez? Natura esaten dugunean badirudi banantzen ari garela natura horretatik eta gu ere natura gara. Orduan nolabait erabiltzen dut, gure barruan gertatzen denaren berri emateko, baina ez dut natura erabili nahi tresna baten moduan bakarrik, pentsatzen dudalako, biztirik dagoen sare horren parte garela gu ere bai, eta azkenan niretzat oso naturala da elementu horiek erabiltzea, elkarlanean edo elkarrizketa batean bizi garelako inguratzen gaitu den guztiarekin. Igual desertuarekin justu ez, delako Nafarroan edo Euskal Herrian hain presentez dagoen lurralde bat, nahiz eta bardenak ditugun, baina iruditzen zitzaidan oso aproposa hitz egiteko, baina oso ikusgarria da, ezta? Desertu bat zer dan azkanien. Bai, eta gainera, hasieran aipatu dut nora liburu pixka bat atzera begira idatzita dagoen. Orduan, ez dakit nera bezaran, unibertsitate garaian batez ere eromenari buruz hitz egin nahi nuen, ahizpabeltza kontzeptua jaba nuen buruan, baina egia da txikitan Egiptorekin oso obsesionatuta zegoen aurra izan nintzela, eta nolabait ahizpabeltzaren ideia eta paisaia desertiko horiek nire irudimenean nahasten joan ziren eta liburuari pizka bat forma hori eman zioten, edo atmosfera hori. Nik aukeratutako liburua Patricia McKillipen Las bestias olvidadas de Elda. Hirurogeita hamargarren hamarkadan ateratako fantasia klasikozko novela bat da, baina egia esan buelta bat ematen dio generoari eta ordura arteko fantasia liburuen botere fantasia edo botere nahi hori pixkat kontrara egiten dio. Gure sorgina da munduko sorginik indartsuena edo eta bere mendian bizi da ez du ezer jakin nahi inorretaz, baina 16 urte dituenean ume jaio berri bat ipintzen diote atearen atarian eta sentitzen du zeozein bar duela eta mundura atera bar duela bere botere horiekin. Galdetu nahi ez hori, esan duzuna, atzera begira idatzita daude, baina poema batzuk badira, orduan idatzitakoak eta orain kaleratu duzunak, nolakoa izan da? Liburuan zier, esan duzu moduan, egongo delako bidaia bat eta egongo da argitasunerantzko bidai bat egingo dugu liburuan zehar, zure begiak segurazki orain eta liburuko lehen poemak idazten hasi zinenien oso ezberdinak dira, nola antolatu hau zure gaur egunetik eta liburua zer balio izan dizu? Zer geratu da kanpoan, edo ez, nola eman diozu forma? Bai, prozesu luzea izan da, gainera, liburuaren ideia izan nuenean, eta ahizpabeltza kontzeptua erabiltzen hasi nintzenean, ez dakit heldu zen lehenago liburuaren ideia, edo ahizpabeltza kontzeptua, ze hori izan zen, nire bizipenak hobeto ulertzeko erabiltzen nuen adierazpena, edo irudia, nirekin eramaten nuena. Orduan, pizka bat uste dut aldi berean sortu zirela, baina ni garai horretan ari nintzen karrera bat egiten, gero masterra beste gradu bat egiten aldi berean, 11 gauzekin, orduan ez duen denborarik idazteko. Eta lehenengo poema, liburuari hasiera ematen diona, 2017an idatzi nuela uste nuen, edo 2016an, baina poema gehienak 2022-2023an idatziak izan dira, orduan, denbora pasada eta nik ere eskertzen dut hasieran ez da sufrimendu emozionalen gainean nuen ikuspegia nahiko mugatua zen tradizionala, hegemonikoa, igual ez duen burua edo ez dengoen airin nirekita ikuspegi berrietara. Orduan, gero bigarren edo hirugarren momentu horretan, lehenengo atala bai idatzi nuen lehenago, gero errebisatu nuen, aldatu nuen,
sartu nintzen gehiago mugimendu antipsikiatrikoan, harrotasun eroan, antikapazitismoari buruz irakurtzen eta hori guztia lantzen hasi nintzen. Eta denbora hori ez izatea ideia izan nuenean, azkenean zerbait ona izan da ze lagundu dit beste ikuspegi batetik ikusten dena, niretzat askoz ere garrantzitsuagoa eta potenteagoa eta beharrezkoa dena. 3 atal esan dugu, bestea zauriak, solstizioa, liburua irakurtzen hasi, sistemak erotu dituen pertsona guztiei, eskainia, edukiari buruzko ohar batzuk bebai, gonbite egiten irakurleari, ezta? Agian gogorra izango da, agian bakoitzak izango du sufrimentu eskuturen bat, eta batzuk oso barrura arte sartuko dira, beste batzuk azalagotik ikusiko dute, baina ohartxu hori bebai egiten diguzu, ezta? Hasi aurretik irakurtzen. Bai, hori izan zen azken momentuko erabakia eta eskaintza baita ere, hasieran pertsona zehatzei eskaini nahi nien liburua, baina gero pasaren urtean udan egon nintzen liburua zuzentzen eta pentsatzen pixka bat noretzat zen liburua nor nuen buruan idazten ari nintzenean, eta konturatu nintzen batez ere nik familia edo komunitatea izendudana zela buruan nuena, hau da, sistemak erotu dituen pertsonak, baina baita ere aipatzen ditut desgaituak, neurodivergenteak, gaixotasun kronikoak dituzten pertsonak, eta konturatu nintzen batez ere bigarren atal hori nahiko gogorra izan daitekeela. Orduan, bururatu zitzaidan trigger warning bat edo abisu bat gehitzea, pelikuletan egiten den bezala, eta, desgaitasuna eta eromenarekin lotutako lan askotan, batez ere Estatu Batuetan edo Erresuma Batuan hasi dira dagoeneko liburuetan abisu horiek sartzen, orduan, iruditu zitzaidan beharrezkoa abisatzea, hori zetorrela, ez dakit nolabait irakurleari eskua emateko eta laguntzeko, eta emateko aukera baita ere pentsatzeko baden momentua edo ez hori irakurtzeko, baina aldi berean esan nahi nion, gogorra izan arren hor egon behar nintzela eta maieran esan behar nuen argia heltzen dela, baina ez argia, ez? Iluntasunean ahalduntzeko aukera ematen duela baita ere. Momentu baten, azkenien, zita eder batzuk bebai, beti liburuetan degoten dio moduen, baina azkenien jartzen duzulako bebai, norberaren indargunea izan daitekela, ahul egiten gaituena, eta ia da. Bai, pizka bat apurtu nahi nuen begirada psikiatrikoarekin eta gaur egun hegemonikoa den ikuspuntu horrekin esaten duena, sufrimendu emozional handia dugunean, edo neurodivergenteak garenean, edo dena delakoa, arazoa gugan dagoela, ez, individuan. Eta nolabait begirada kanpora zuzendu nahi nuen, eta erakutsi nahi nuen nola, hori guztia kanpotik datorren askotan, ez dut esan nahi ez dagoela oinarri baita ere individual bat, ez, edo, baina gauzai guztiak ez dira burmuinean daukagun desoreka bat, baizik eta askotan trauma dago, violentzia dago, bizitzea zailtzen digun gizarte eta sistema handi bat dago, eta ezin diogu horri ez egin. Eta alde batetik hori uste dut kontuan izan behar dugula, baina baita ere gero maila pertsonalago batean landu behar dugu baita ere zer den hori, zer den gugan dagoen iluntasun hori, benetan hain mingarria den edo benetan hain arriskutsua edo maltzurra den biki ilun hori, edo ez ote den gu babesten saiatzen den presentzia bat, eta baita ere beldurra duena, eta bere aldetik ere babesa behar duena, hori da pizka nire apostua. Antoine de Saint-Exupéryren Printze txikia, biziki gustatzen zait, ametsa eta askatasuna lotzen baititu, frantsesez irakurri genuen hori, aurraginelarik, eta egiarren ez da aurrentzat liburua, gero handiagoa garelarik ohartzen gara nolako ekarpena edo nolako indarra duen, eta gainera gauza bitxia, badut ale bat baino gehiago, ze uste dut 21 hizkuntzatan badutala bilduma berezia etxean, bisitatzen ditudan lurraldeak, lurralde horietan bertako hizkuntza balin bada, beti erusten dut ale bat, eta bilduma txikia, ze munduan barna badire
friki handiagoak eta 500 bat edo dituztenak, baina nik 20 bat eta horrekin hasiera bat printze txikia. Euskaraz, 4 bertsio, batuan 2, zubereraz eta bizkaieraz, ea egun batez Ego Lapurdiko eskuaran ere moldatzen dugun. Marisa Madiriren Berde agua harribitxi bat iruditzen zait. Italiako literaturaren baitan kokatua dago gainera, bera Fiumen 1928an sortua. Kontua da, Jugoslavia eta Italiaren arteko ezleku bat zela Uraxe. Eta berez, dietario baten gixan idatzia dago haurtzaroaren inguruan eta baita hizkuntza desberdinen inguruan, historiaren garai desberdinetan ikasi behar izan baitu hizkuntza bat edo bertzea, edo erlijio desberdin baten pean egona izan baita. Eta bertzalde, errefuxiatuendako esparru batean ere bizi izan du da. Orduan, niretzat, bai idazketarengatik eta bai zer kontatzen duenarengatik, erreferente bat izan dut, orokorrean liburu hau, eta gainera minuskula argitaletxean argitaratu izan da, eta argitaletxe honen perlatxo hauek ere gomendatzen ditut, liburu laburrak dira eta biziki bereziak. Europako literaturaren zantzu desberdinak argitaratzen dituzte gainera. Gomendatu zidaten horma, da Marlene Haushofer izeneko idazle batena, liburu klasiko bat, eta euskerara ekarri zutenean, gomendatu zidaten eta asmatu zuten, badaukalako zientzia fikzio edo distopia puntu bat, abia puntua hori da, eta gero mezu ekologista eta feminista biltzen ditu. Eta asko gustatu zaidan eta utzi ninun bukaera benetan, ez dakiz zirraratuta, bai. Inoiz ikusi ditudan begi errugabeenak izan dira horiek. Xagu bat akabatu berri zuen nire katuarenak alegia. Izaki txikiari oinazea eragin ziolako arrastorik ere ez zuen. Artelan ez inguratuta gauz, hemen Uharteko arte garaikidea zentroan, eta esaten gabiltz, bitu gorputza, da gorputza talak gure inguruen, ederra da, ez da, edertasunari xehetasunak jarri dizkiogulako, gorputzetik datorrena, onerako eta txarrerako, edertu egiten dugu, onelako lanekin eta onelako liburuekin. Bai, aipatu duzu edertasunak kontzeptuak tradizio handia dauka eta uste dut agian ez duela islatzen gaur egun artean eta baita Josunen liburuan gertatzen den hori nik uste dagoela, aipatu duzu ezta, mina, sufrimendua, liburuak nik uste du saiatzen dena da, eta liburuan bertan esaten da mina izendatzeko manerak bilatzen dituela, eta hain justu mina denez gauza bat gorputzetik datorrena eta askotan ez dakigu, bestearen mina zer den bakarrik gurea sentitzen dugu, eta askotan eguneroko hiztegiak ez digu balio. Nik uste du Josuneren alegina hori dela, min hori berea dena, bere gorputzean, bere erraietan, bere zainetan dagoen hori nola izendatu, eta nik uste dut hor terapia baina igual ulerkera bat bai badagoela, eta ez dakit lasaitasun bat edo behintzat baretze bat hori izendatzen, eta nik uste izendatzeko modu hain berezi, hain liriko, eta aldi beren errespetuzkoa, ze gaia, uste dut errespetuz landu berdela, hasierako oharra uste dut horti doala, eta marabila bada. Marabila hitza igual ere ez da egokiena, baina, bai. Esan dugu, oiane, aspalditik ezagutu eta ikaskide izan dagoek, eta bizok idazten eta liburuak kaleratzen, izango duzu ez buruz hitz egin batek eta bestiek batzen zareten. Bai, askotan hori falta zaigu tartea elkartzeko. Orduan elkartzen garenean, izaten da, ze idatzi duzu, irakurri duzu, zertan zaude, ze kaskideti duzun, eta bai. Bai, ez daizkigu gaiak falta elkartzen garenean, ez dira egoten hola isiltasun luzeak. Eta gero gainera hori askotan gertatzen da, gero WhatsAppetik, ez dugu hori buruz hitz egin eta hor jarraitzen du elkarrizketak. Bai. Zederra bai, lagun batek, eta suposatzen dut batek eta bestiek gertatuko dela, bakoitzaren obrarekin bai, zederra lagun batek esaten dizunien
jarraipen egin honena, edo irakurri edo aholkuak emon, zemuzko lana izan da, zuretzat, oian ere bai bidelagun izatie, aizpa beltza honetan? Niretzako sorte handia da inguruan sare bat izatea, lagunduko dizuna aurreko prozesuan, ez? Eta kasu honetan, aipatu zuen moduan praktiketan zegoen, elkarrekin ari ginen, ia egunero ez, eta orduan izan zen, bera zegoenean buru belarri hortan, eta pasazidan. Eta niretzako orea, ez, lagun batek bere kumea ematen dizunean, ez, begiratzeko, kanpoko begirada hori beti, behintzat niri ala iruditzen zait eskertzekoa da, eta berak ere oharra egin zidan, oiane, potentea da liburua, ziur hau da momentua, eta nik egin nuen, irakurri nuen, ahal nuen neurrian lagundu nuen, eta justori komentatzen nion, ze desberdina den zirriborro bat ikustea, eta gero liburuan bertan. Así que poemek beste dimensio bat hartzen dute, edo, ala iruditu zait. Eta, berak ere justo tarte hortan goratzen duzu, beste poema batzuk idazten ari nintzen, berari pasan izkion. Hori oso polita izan zen, elkartu ginen nire poemei buruz hitz egiteko, baina gero janeren poemei buruz hitz egiteko baita ere, orduan are ginen bata bestearen lana irakurtzen, eta... Gero irakurketa asko ere nik uste partekatzen ditugula, ez? Filosofiarekiko kezkak, poesiarekiko kezkak, liburu honetan ere apurketa asko daude, ez? Aipatu duzue prosan idatzia dagoela, egun poesia liburuetan, euskarazko poesia liburuetan oso prosa gutxi agertzen da. Prosa oso berezia da, ala ere. Bai, prosa poetiko... Ez da maiuskularik, dana bata bestien atzetik dator. Liburuaren egitura be bai, poemak, atalak aipatu ditugu, baina ez daude izendatuta, ez dute izenbururik bata bestien atzien dator. Askotan gaiak kontzeptuak nahazten dira, evoluzio bilakaera hori dagoen arren aurrera begira be bai, eta prosa hori be, ze berezia. Bai. Eta, igual izendapen batzuk egiteko bat arteak erabiltzen dira, oso bizuala da, begietatik sartzen den kontu bat da. Ederra, jolasa be bai, suposatzen dut, Josune, izan dela jolasa apur bat be bai egitura guztia horrela jartzea. Ez dakit, begira, hilabete honetan idatzi ditudan poema batzuetan, ustu sentitu dela bizitzan lehen aldiz jolasten ari nintzela hizkuntzarekin idazterakoan. Niretzat normalean idazte izaten da zerbait behar dudana, izugarri gustatzen zedana, baina pixka sufriarazten didana baita ere. Igual exigentzia edo autoexigentzia altoa dudalako, baina, liburu honekin etzen erraza izan, naiz eta momentu batzuetan disfrutatu nuen, batez ere hirugarren atala esan nuke asko disfrutatu nuela, eta hori igual izan daitekela ludikoagoa, baina bai, hala ere, niri esperimentazioa asko gustatzen zait, eta uste du liburu honetan ere horretatik asko dagoela. Asier Osinalde Bidal gaur egun Euskal Artearen historiako irakaslea da, informatikaria ere, edo sasi informatikaria ere bada, baratza zaintzaia ere bada, bizikleta zalea. Hori da Asier Osinalde, gaur egun zahartzen ari da norbait, hori ere bai. Berez tituluak lehenengo ipuinari egiten dio referentzia eta zoriari, ezta? Agian pertsonaia horiek danak aldi berean, une berean eta leku berean egotea, bada patuaren kapritxo bat, ezta? Orduan ziurrenik logikoagoa litzateke pertsonaia horiek ez egotea une horretan, egoera horretan harrapatua, ezta? Probabilitatea behintzat asko txikiagoa beharko luke egoera horretan harrapatuta egotearen. Ez dakit zer esango luketen, baina pixka bat ni ezagututa pentsatzen dut esango luketela, pertsona tematia naizela, egoskorra naizela, baina era berean sentibera, bakarrik egotea gustoko dudala, baina jendea behar dudala, inguruan. Ameslaria naizela, baina gero eta
eta atxekabe handiagoa dudala edo gero eta gehiago nagoela etxia jotzetik gertu. Ez dakit, uste esango luketela ez naizela zuria, naizela beltza, ez da kontrakoa ere. Atxearekin izaten ditut arazo gehien, bai, zalantza egiten dut, eta gutxi gora bera beti hitz berbera dira atxea duten edo ez, hildo, iara, harritu, arrisku, harmonia, bai, eta bikotekide bat, bikotekideak trikimailu bat erakutsi dit horrelakoetan erabiltzeko, eta kontua da gaztelaniaz atxea badu, euskaraz ez du, eta alderantziz. Eta, bueno, aholku horrek laguntzen dit, baina horretarako beharrezkoa da, bi hizkuntzetako batean behintzat, seguru egotea atxea duen edo ez. Eta ez bazaude, bukle batean harrapatuta gelditu zaitezke, orain atxea, orain ez, orain atxea, orain ez. Ez dakit modaz pasatuta dagoen edo ez, baina gustoko dut, txikitan asko erabiltzen dituen hitz batzuk, orain gogora, eta orain erabiltzen ez ditudanak gogora etortzen zaizkidanean, ez? Adibidez gustatzen zaizkit aurki hitza, edo saitun, edo landa eremuarekin zerikusia duten, eta astutan dituen hitzak, ez? Eskuarea, lera, sola, horrelako. Ahotsa, norbere ahotsa hori, sortu, buruan daukaguna letretara ekarri gauza asko galduko direlako bidean, suposatzen dut. Buruan dagoen ideia eta gero idazten dena eta sortzen dena oso ezberdina izango da bai, eta gero naiz eta idatzi erakutsi, eta zure ahotsa defendatu, plazan egiten duzue batek eta bestiek. Ze moduzkoa da hori? Suposatzen dut, onelako sare batekin eta lagunekin errazagoa izango dela, baina hala ere. Baina hala ere, badau norberatik eta badau biluzte ariketa bat onelako liburuetan. Bai, eta batez ere gaur egun idazten diren liburu askok materiala hartzen dutelako, ez? Norberaren horretatik, eta askotan esaten dugu liburua argitaratu aurretik, ze bertigo. Eta zertarako idatzi dut hau, honek ez du indarrik, eta, bueno, ni bintzat oso gaizki pasatzen dut, ez dakit noiz beiten aldatuko den, ez dakit. Baina niretzat oso gorra da, eta zuk aipatu duzuna, alboan sare bat duzunean aurretik irakurri dutenak nire horrek lasaitasuna ematen dit. Inkluso esan dizutenean, hemendiko beto, handiko beto, hau da, zuzenketak daudenean nire horrek ere lasaitasuna ematen dit. Bai, eta gero niri liburu honekin ere gertatu zaidana izan da hasierako garra ulertu izan dela liburuaren sinopsi moduan, eta leku askotan ikusi dut idatzita aldizkari pila batetan, webgunetan, ez dakit leku ofizialetan, tipo ahizpa beltza, suizidioa, indarkeria sexuala eta eskola jazarpenari buruzko liburua. Eskola jazarpena ez dela ia gertzen, eta horiek ez dira liburuaren gai nagusiak, ez, abisua da. Orduan, bueno, batzutan gogorra da horri aurre egitea ez, eta egon behar zara defendatzen ez, baina esken nire liburuan askoz gauza gehiago daude ez. Uste dut asko jotzen dugula morbora, eta igual liburuaren beste alderdi batzuk alde batera geratu direla, adibidez, hori nire lanean uste dut oso garrantzitsua dela gizakiez gaindiko izakiak, lurraldeak, paisaiak, baina baita ere magia, mitologia horretatik asko dago, baina gutxitan hitz egiten da. Iruditzen zaidala idazteko modu horri formari ez, askotan errezago da edukiari buruz hitz egitea formari baino. Bai. Eta hori igual gertatzen zaigu, eta gero idazteko modua zuk ere aipatu duzuna, gauzak datoz eta doaz, nik irakurdia ala iruditzen zitzaidan konjuro baten modukoa edo sibila bat, ez? Gainera, metaforak ez dira argiak, ez? Marmoka ez da A, ez da B. Uste dut hor dagoela simboloaren indarra, ez, gehiago. Eta eske marmoka batzutan marmoka da, askotan nire esaten didate, eske poesia ulertzea asko kostatzen zait, eta zure poemak zaiak dira, eta nik askotan pentsatzen dut eske nire poemak ez dira ulertu behar, ikusi behar dira. Ze batzutan metaforaren mailan dagoena, edo maila fantastiko horretan dagoena, hori da, eta azpian ez dago ezer. Osea, asko galtzen naiz irudi horietan edo simbologia horretan, ez, eta uniberso hori, sortzen duzuna, nire asko gustatzen zaidana. Hitz egiten duzu Aurora Boreali buruz,
sakurrei buruz, baina baita ere marmokei buruz, ez? Goikoa eta bekoa konektatuta daude, paradoxa asko ere bai gertatzen dira, ez? Sumendiak, izoztea eta... Bai, hori asko interesatzen zait, erakustean nola dena elkarrotuta dagoen, eta porotsuak garen, ez? Eta igual, independente edo autosufizientetzat ditugun elementu horiek, ez? Eta hizkuntzak kontzeptuekin mantentzen dituenak, ez dauden hain bereizita edo, liburu honetan baita ere, agertzen den denbora, pixkat traumaren denbora da baita ere, baina esango nuke nire mundua ikusteko denbora dela baita ere, iragana, oraina, etorkizuna nahasita daude eta nolabait zirkuloetan mugitzen gara, nahiz eta liburuan bai dagoen bidaia kronologiko bat, ez? Baina denbora guztian ari gara bueltak ematen. Eta aldaketa hori, eta aurrera egin devoluzio hori, hemetik aurrera ere izango duzuena, sortzaile moduan seguru, eta hemetik 20 urtera ikusi elkarrizketa eta esan, zemat aldatu garan be bai. Eta liburuak. Eta liburuak eta zorionez. Badaukazu liburu bat eskuartean, oianek kaleratu barri be bai? Bai, apurkinak, aforismo edo laburrean idatzitako bilduma bat, familiarekin, eta posik nago, justo Josunek aipatzen zuen jolaste asko kostatzen zaiola, liburu hau izan da jolasa erabateko. Gero, amaiera aldean eta antolatzeko garaian hor bai izan direla buroste gehiago, baina asko gozatuan liburua. Etengabe eraldatzen ari den gizakiaren hauskortasuna, artea eta memoria dira poema liburu honetako gai nagusienak. Poesia bizitzeko gonbidapena editorearen hitzetan. Dena posible dela dion gizarte aro honetako mantra zalantzan jartzen du egileak, eta beraz, ezinezko erreparatuta utxune emankorrak bilatzen ditu. Utxarteak ez baitute zertan gabezia izan. Generoak edo sexuak euskarari zenbateraino eragiten dion aztertzera jarri da Fernandez. Eta liozko arigorri bat eskaintzen dio labirintoan sartuko denari, proposatu bidaiatik onik atera dadin. Arrezazu momentu bat barnera begiratzeko. Arnasa hartu, arnasa bota, eta sentitu zure taupaden erritmoa. Nola mugitzen diren zure barnean bizi diren, izaki txiki eta distiratsu horiek. Egon zaitez hor, geldi, soilik entzuten, soilik izaten, eta galdetu zeure buruari. Zer edo nor da zure erraietan bizi den, eta hitz egiten dizun hori. Zeren beldur zara, zeri egin nahi diozu ies. Eta non dago, urdailean, biriketan, eztarrian. Izena izango balu, nola deituko zenuke. Eta animalia balitz, edo zuaitz bat, zein izango litzateke. Hurbil zaitez, begira ezazu ilunaren begietara, kandela guztiak itzali, eta ikusi, nola ernetzen diren haziak, eta nola korapilatzen diren onjoen mistelioa, eta landaren sustraiak, hemen, zure barnean, lurraren azpian, ilunean.